Maiatzeko lehenengo domekan egun berezi ospatu ohi dugu Mungian, amatxusaria. Eta urtengoa, hain zuzen bere, 19. edizioa izango da. Ordainik ez beste pagurik gogoan ez dala, eta gehienetan modu anonimoan, euren denporea eta alegina inorentzat eskaintzen da benei egin gura deutzegun eskerrerakutzia da amatxusaria. Mila eta hogeian pasauzan lez, aurten bere ezin izango dugu oinarteko moduan eguna ospatu, hau da, Landesa plazan daukaguna matxu eskulturari adibegira ekitaldia antolatuta. Akabuko hileak gogorrak izan dira sano, eta egoera honek ez deusku lekurik izten gurako genuke moduan ospatzeko. Baina oinkoan, inoiz baino gehiago uste dugu, sari hau inork merezi badau, Mungiako herriak inori emon behar badeutzo, hartzaile hori gure edadeko personak dirala. Pandemiak gizarte osoa jo dau, zauri sakona egin deuzku, baina erpekadarik okerrena gure nagusiei emon deutze. Izan bere, daukien edadeagetik, eurak dira hileotan ardurarik handienagaz bizi izan diranetarikoak. Momentu latzotan bere, eredu izan dira. Zailtasunen gainetik, euren pazientzia, errespetua eta euren familia eta auzokide guztionganako eukidaben eta daukien alkartasuna eta laguntza adibide izan dira danontzat. Herriari emon eta emoten deutzen guztiagaitik. Hasi eta hezi egiten gaituelako. Dakien guztia irakasten deuzkuelako. Maitasuna eta laguntza emoten deuzkuelako behar dugun guztietan. Euren baloreak transmitituten deuzkuesalako beharrarena, alegintzearena, tolerantzia eta pazientziarena, eta danen gainetik, maitasunarena. Ereindaben horreri guztire izker, gizarte hobea itxiko dabe eureka aurkitu ebena baino. Bihotz bihotzetik, maitasunez eta errespetuz, 2021ko amatxusaria, herri honetako edadeko guztiei emoten jakien, benetan merezi duzue. Desde el cariño y el respeto, este año concedemos el amatxusaria a las personas de edad de nuestro pueblo. Os lo merecéis. En nombre de todas y todos, lo recibirán el hombre y la mujer de mayor edad. Guztion izenean eta ordezkari moduan, gure herriko edaderik handieneko gizon eta emakumeak hartzea gurako geunke. Pilar Unibasok eta Juan Martín Zertutxak. Sorionak eta eskerrik asko emon deuzkuzuen eta emongo deuzkuzuen guztiagaitik.